Sondika, txoriegalarien nabia. Mende beteko hegaldi luzea aztertzeko orduan, era askotako eragileak hartu behar dira kontuan. Baina benetako protagonistak herritarrak eurak dira. Horregaitik, hona hemen Sondikako historia, Sondikoztarren ahotik. Herria. Sondika, txori herriko txepetx izatetik, arrano hegalari izatera helduzan komunikabideei esker. Gaur egun be, bertatik pasetan dira, txori herri igarobidea, txori herri etorbidea, Lezamatik Bilborako trenbidea eta Asua errekea. Zenbat gertaera lekukoen gogoramenean. Auzoak izen ziren, Sondikek orduan okizete zen, 5 auzo. Zera zen zen Basozabal, Curtimiento, gero Bentorrillo, Sangroniz, eta Izarza da, auzoa da, Artxanda eta dana, daun leku Berriz eta dana da, barrio Izarza. Eta dana sasi horti eta sasi emeti. Eta argiripez, esan egoten argiripez, holan esetu du guzti hau, dana daukan diote. Eta Artxandar ezin izeten zan kotxak azigon. Egoten zan gurpide bat. Sanguize edo Sangroniz edo zelan esan? Sangroniz da, lehen sanguize. Sanguize beti esan du. Esan du, danok esaten du gure edadekoak, Oina Sangroniz esaten du gaztek. Sanguizen orduan esan duten jente asko. Baserri gitxi egun dizen orduan, igual 8 edo 10 edo... Errota gurea, gure bizi dintzena. Gero gonzan Kartxone, Aurrekotxe. Gero gonzan Nekone. Gonzan Errotabarri, Iberre bega gonzan. Hor egozin, errotan egin Laugarri hartorako. Ze presa bat egonzan Napore gorau, eta ureaz, harri, itenen behar, ureaz. Urean golpeaz, itenen behar. Hemen buelta duztien eto horra etortezin hartuaz. Eta gero, Artxandan kasureko, egon da aixe errotea bere. Bai, eta ondino dau. Ondino dau aixe errotea, Artxandan. Trenak sekulako eragina izan eban herrian. Linea 2 euki esan ganera. Bat, Mungiatik etorrena. 1883-84 bitartean egindakoa. Eta bestea, Lezamatik Mailonako galtzadetara joiana. 1885 inauguratu zana. Lezamako trenak jarraitzen badaube, Mungiako linea, aireportuko pistak zabaltzeko 1975 itxieben. Trena eukitea bere importantea izen da, ez da, herrintzeko? Bai, orduan importantea izera gutzako. Orduan esan noten, modun kotxea zara edo kotxea zona. Lehen trena izaten da. Eta trena linea 2 egoten ziren baina, ez da? Mugikoa, bai, klaro, mugikoa etorten zan, Aiartza Gaztainagati eta horti guztiti, eta gero Sondikera. Eta hori trenak kendu inudien, bai, hori kendu arte, mugiko trena lela bezan lotzean holan. Pase biten zan, bai, lotu ez. Lutxanako buelte asko beluzeagoaz, bai, bigarren aukera hori zeten zen. Lutxanara joan, transbordoin eta plentziko trena hartu. Eta beste linea zer izeten zen? Lezamara, Lezamati zera kalzadatara. Hor lotzen zan trena. Eta trenan, joaten gintzezan, iten, bainikek, tardetan un ordu erdi, eta eroaten gendun eta justen bainikek iten nire arre guztien do trenea. Eta betzite batzuk kartaiokoan. Kartaiokoan. Eta deriora bere, Kanposanture trenan ekaten ebezan gorpue. Gorpue, bai. Sartzean zaitu zenan kajak eta kajan. Furgoian. Primero hubo una que era Bilbao-Lezama y otra Bilbao-Munguía. Y ahí se rompió muchísimo cuando quitaron el de Munguía, porque Sondika quedó bastante triste. Sondika, airez, lurrez eta urez heltzeko aukera eukan herri bakarra izan da Bizkaian. Ondo entzun duzue, bai? 1930ko hamarkadara arte,
portutxoa eukan, eta txalupak eta gabarrak sanguizeraino heltzen ziran. Eta zuk portutxu ezetu dozu? Bai, portetxu edo esan dut, bai. Txalupak etortezin presaraino. Ia, sanguizeraino, txalupak etortezin. Zeren, no, eta hoen bebai, Maria etortezan, zeretik, lutxanatik gure, oraino, presaraino, sanguizeko presaraino. Eta gabarrak etortezin horra porturaino, gabarrak txikarrak. Etortezin fabrikera, karten zera, mineralak. Oina ez da sartzen ez ebez, egin danak janta dugu, erreka duzti. Zeren erreke hori luze izitezan pastako, Aireportuko lanak egiteko eleizea bota ebenean, barria egin arte, Santa Cruz baselizea erabili izan parrokia moduan. Eraikin barrian, eleiza zaharreko armarri bi gordetzen dira. Elezia bota udienean, han santu ekarteko, etorgintzezan prozesinoan handi azite, kanpa bizinoa paseu, eta etorgintzezan sondikera, itxiten ermiten. Ermiten Santa Cruzeko ermiten santu. Eta orduan, Elize barri inarten, ermitea izen zan parrokie modukoa. Bai, ermiten beti egon da mesea, Bai, ostantzean bere. Bai, han egon zanen abade bi onzien, han bat eta beste ermiten. Eta hemen sondiken zenbat ermite dago, hau Santa Cruzkoa? Hau Santa Cruzkoa. Eta gero gurean San Martinekoa. Oinesteko santurik, ez eostu indozkue. Eta gero San Roque. San Martineko ermite bota zan kolegioa egiteko. Eta gero Josek, gure lehenengo alkatek desan ezin ostekoak, agindu zeun eitea oindaun ermite. Garai desbardinetan eskola ugari egon izan dira herrian. Gerra aurrean eta ostean gaur egun batzokia dagoen lekuan. Elexaldekoak, Izartzako auzo eskolea, Sangronizen posada eskolea, konbentuan eskentzat eta ume txikientzat, Eleizako lokaletakoa, ikastolea, eskola nazionalak eta gaur eguneko eskola publikoak. Luego íbamos a la escuela teníamos allí mismo al lado de la iglesia, había dos clases. Había la de niños y luego aparte, enlazadas las mismas, pero otro con eso, otra nave, las chicas. Y luego en la iglesia había también una escuela para los pequeños, para los párvucos de 3, 4 años y eso. Ikastolara jaten ginean, Nora joaten zinen? batzukire. Batzokire. Bai. Eta ara neskak edo neskak eta mutilek? Neskak eta mutilek bai joan dute. Eskola euskeraz, batzuki. Gero zentrora betik. Eta horra, Sondiketik, nongo umeak joaten zinen? Nongo umeak batzen zinen hor eskola horretan? sondika guztikoak, holan egon zan beste bat, Izarza, eskola, bai ostean sondikeko jentea. Ona etorbitzen zo, eskola sondikera, horra, Elizara. Horren mutile bakarrik egitzen. Neskak etortezin monjatara, ona. Eta horko monjak zer ziren? Ze hermandadekoak edo... Franziskanak. Horra, neskak eta eskolara joaten ziren, edo gero josten ikisten... Bai, josten ikisten, bordetan ikisten. Joten ginen batzuk. Bueno, primero estuve en la guardería de las monjas, que era como una guardería, y luego de ahí pasé a la parroquial. ¿Y en euskera o en castellano? En castellano. Zelan izen zan ikastolaren sorrera eta? egon ziren hemen abadea, Jose Mari Larroskain, eta Sabino Ibarrondo, eta Sabino Lespuru, eta guraso batzuk, hasi zirela, euskera, ziberdala, zeoz egiten, eta zer, eta nor, eta iminio dien. Ez con ánimo de lucración, bakarrik erakusteko eta batzeko aputxu bete euskera. Eta non imine izan, lehenengo ikastola hori? Hemen bertan, hemen, Eleizan, atzean.